Bueno, Ander, eta gaur ezaiz eskutzik etorri, eta zen lan ekarritu zen da horatzean ekarrieken kuadrua bai, baina gero ez dakit komikila edo beikuo beste liburua, o zer da hori zehazki? Bale, bueno, hoi da, moazteko handiena ikustea, azken aldian nagoen egiten kuadroak dira, hola tipo kolas, pixkat, eta gero aldizkari, bio aldizkari dira Tupust, dala orain atera berri dan komiki aldizkaria, kolektiboa. Nun parto hartu dudan 8 horri alderekin. Eta bestea da Leporelo bat. Zuste, Leporelo ditzen dela, bai. Leporero? Bai, da... A ver, hartu dezaket o? Zer, bai, noski, hartu eta utzi guri, dudi gabe. Hemen nia inaiz, ja jengeurria raiatuet, batzu jare bai, guen limoian azala, eta pesil pixka bota behar diot. Hartu hori da, eta eskua garbitu. Bale, hau listo, hau honea, limoizuko pixka eta bai botako diot. Bale. Bale, pues, bueno, azteko, hau da, lehen ateratzala, orain dala hilabete batzuk. Bai. Eta Leporelo deitzen zaio honi. Dala, aldizkari bat, dala, irekitzea, dala, tipo... Ze gauza, jarra, tipo akordeon. Onda. Eta, hau da, nire benetako izena, ez da Island Peak. Eta, bueno, dira Euskal Herriko mendizale talde bat, ontzala orain dela urte batzuk Nepalera. Eta, bueno, han txokatu zitzaien nola turismoak nola kalte egiten duen, ez? Hango biztanleari, eta, karo, beraiek proiektu bat zeukaten, hori, Island Peak eskalatzea, eta ez zuten jun nahi eskuak utxik, ez? Zerbait egin, akambio, eta, bueno, pentsatu zuten, pues, hoi, hango ikastoletara jutia, eta banatzea, pues, oi, liburu bat nun... Eta zeukin zen nun hori dana? Zukindakoa da, zu bakarretan hori dana? Ez, hau menditzaleak, orduan, hemen egin zuten azan, umei asaltzeko pixkat Euskal Herrita, ez, hau da, Raisa alabak egin zuen marrazkia, eta ikusi dezakezu, Euskal Herri eta Nepalen artean dagoen... Desberdintasuna, edo parekotasuna. Hori da, justo al revés. Eta, bueno, nik hemen egin nun, kolaboratu nun marrazkionekin, eta hoi, pues hoi, hemen Euskal Herriko eta Nepaleko, zea, nastura bat, ez? Eta, bueno, hemen ere hogei edo pare daude, ilustradore daude... Ze polita, zelan polita, ez da? Bai, giztona. Eta arain daude prestatzen urrengoa, Pakistanera doaz. Bai, eta orduan urrengoare... Eta hane bai ire zeiu hautzi berraldek. Hoi da, bai, fijo. Eta, bueno, eta hau da Tupust irugarren aldizkaria, irugarren alea, eta azkena ja. Nun, pues hoi, daude, pues ez dakitzen bat diran, baina igual hogei edo badaude. Osa, ilustratzaien mordo bazaudete. Bai, komikilari. Emakumeak denak. Eta, hoi, parte hartzeko eskatu ziaten, orain dela urte bat edo, eta, karo, ni ja esagutzen nun, kriston ilusioa, ez? Ze polita, hemen parte hartzea, eta... Dana etzakeak utzik jendeak erosimia.